Frantziako deszentralizazio erreformak ez du Euskal Lurralde Elkargoaren sorrera ahalbidetuko. Erabakia, Ipar Euskal Herrira bisita egin aurretik baieztatu du Marie-Lise Lefranchou, Frantziako deszentralizazio ministroak, Sud-Ouest egunkariari eskainitako elkarrizketa batean. Deszentralizazioa dakarren erreforman, egituratzen mota hori sartzeak legea pisuegi bilakaraziko lukeela uste du. Hautetxien kontseiluarekin bildu zenean, hitzemandako Euskal Herriaren ezagupena ez da beraz, deszentralizazioaren 3. aktan mamituko. Euskal Lurralde Elkargoaren aldarria, lege horren koadroa baino harago doala uste du Lefranchouk. Hala eta guztiz ere, aterabide bat atzemanen dutela dio ministroak. Adierazpen horiek era ezkorrean baloratu ditu Jean-Jacques Lasserre, hautetxien kontseiluko presidenteak. Batera plataformakoek bestalde, urriaren 11an, hautetxien kontseiluaren ordezkaritzari esandakoa berretsi duela diote.